Jepa, bazen behin zaleok, ze moduz zaudete. Aizue, beldurrezko istorioak asko gustatzen zaizkizuela ikusten ari naiz, eta zergaitik ikusten dut hori? Ze beste eskaera bat daukagu. Jakin nahi duzuen horrena den eskaera hori? Ba, adi, eta ia nor daukagun. Kaixo, asko gustatzen zaizkigu zure puña pantaloi. Gustatuko litzaiguke kulero zulatuen mamua kontatzea. Eki, Eunitze, kulero zulatuen mamua, ziur zaudete? Ba, hortze doa, zuekin gaur hemen, bazen behin saioan, kulero zulatuen mamua. Hor da! Gaurko ipuinean amesgaiztoenera joango gara. Hori herri bat zen, eta hango biztanleak. Oso kezkatuta bizi ziren. Kezkatuta baino, beldurtuta bizi ziren. Zergaitik, ba, hantxe, herri hartan. Bizi zelako. Kulero zulatuen mamua naiz! Eta kulero zulatuen mamua handik eta ona ibiltzen zen. Jendea izutzen. Umeak kaletik joaten zirenean, buu! Kulero zulatuen mamua naiz! Eta familiak ekintzak egiten zituztenean, kirolara ikustera joaten zirenean, kulero zulatuen mamua naiz! Eta zinemara joaten zirenean, kulero zulatuen mamua naiz! Eta garbitzailea etortzen zenean, kamioia pasatzen zenean, bebai? Kulero zulatuen mamua naiz! Eta kulero zulatuen mamuak pertsona guztiak izutzen zituen. Herria kezkatuta zegoen. Ze kezkatua, nekatuta zegoen. Horrezagaitik, asanblada egin zuten. Aizue, zeo zer egin beharko dugu mamu honekin. Ezin da ibili ara eta ona jendea izutzen. Bai, ze niri kriston sustoa eman dit, eta niri eberai, baita niri ere. Aizue, denok zeuden? Mamu hori etxe hartatik botatzeko nahiarekin. Eta orduan pentsatu zuten, Gari Boligorri bidaliko zutela ara etxe hartara. Gari Boligorri eskolako zuzendaria zen irakaslea, eta horrezegaitik ez zuen beldurrik izan ara joateko. Etxean sartu zen eta la batu, dena batu, dena bere kutxetara sartu. Baina orduan, kulero zulatuen mamua naiz! Eta Gari Boligorrik, kriston susto hartu eta leihotik bera bota zen. Berena naiz, esaten zuen mamuak. Orduan, Arritxu Gihartzu joan zan. Arritxu Gihartzu indartzuena zen. Lazai, nik botako dut mamua! Eta etxe hartara sartu egin zen. Etxera sartu zenean, zegoen pentsatzen zenolako kolpeak emango zizkion mamuari. Horregatik naiz indartzuena. Baina orduan, kulero zulatuen mamua naiz! Eta Arritxu Gihartzuk, korrika, handik irten zen.
Eta nor bidaliko dugu orain? Argi izan zuten. Ni joango naiz, esan zuen Aintzane suhiltzaileak. Lasai egon zaitezte, ze! Nire mangerarekin, lasai, mamu hori kaleratuko dut. Eta izue hori esan da, kanpoko hormatik gora egin zuen, tximiniera sartu zen, eta tximiniatik bera tipitapa bajatu egin zen. Lasai zegoen Aintzane suhiltzaile, baina buelta egin zuenean... Aha! Ni naiz kulero zulatuen mamua! Eta Aintzanek pingüino motordun baten moduan handik irten zen, beldurtuta... Eta herriak etzekien, zelan bota mamu hori etxe hartatik. Zesan etxe hartatik, herri hartatik bota behar zuten. Eta orduan, Ramona Amona heldu zen. Ramona Amona etxeko atera hurbildu eta kas. Kas. Baldago norbait. Ui, atea zabalik dago. Eta astiro sartu egin zen. Baldago norbait hemendik? Ezen ezer entzuten. Baina handik gutxira... Kulero zulatuen mamua naiz! Bai, esan zuen Amona Ramonak. Ba, hemen txekarri dizkizut kulero berriak. Tori kulero berriak, ala, jarrezazu. Kulero berriak niretzako, oi Amona. Aizue, mamuak lau musu eman zizkion Amona Ramonari. Lau horma pasatu zituen olan, tan, posik zegoen. Ai, berarenak ziren kulero berriak. Ai, eta aizue, kulero berriak jantzi. Eta Amona Ramonaren eskutik herritik paseatzera joan zen. Eta aizue, jendea ezen beldurtzen. Jendeak esaten zuen, ze kulero politak dituen mamuak, ze kulero derrak jarri dituen. Amona Ramonak esaten zuen, noski baietz, nire oparia da hori. Eta mamua herri hartan betirako gelditzen zen. Eta noizbehinka esaten zuen, kulero zulatuen mamua naiz! Eta denek esaten zioten, ba, orduan jarri berri hauek, aber! Eta horrela denek barre egiten zuten. Eki, eunitze, gustatu zaizu ipuina? Ai ama, super barregarria izan da, baina ez zarete beldurtu ezta. Ziur nago zue bioi, pilo bat gustatzen zaizuela kulero zulatuen mamua. Aizue, eta ni kulero berriak jartzera noa, ze agian nireak zulatuta egongo dira bebai. Aizue, badakizue, larun batero hemen gaudela Oizmendi Telebistan, eta interneten nahi duzuenean. Beraz, falta zaiguna da esatea, zure ipuina nahi baduzu, guri eskatu eta nik kontatuko dizuet. Aizue, eta ni banoa kuleroak jartzen! Aizue, hurrengora arte! Agur! Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.